Jon Uriarte naiz, Gasteiztarra eta 24 urte ditut. Abendutik gurasoen etxetik kanpo bizi naiz eta 2 lagunekin alokairu batean bizi gara. Bilaketa prozesua 2-3 hilabete lehenago hasi genuen. Gehien bat interneten bitartez, azken finean gaur egun horiek dira erabiltzen diren plataformak. Eta bertan, gehien bat bilatzen genituen, auzoan bertan zeuden etxebizitzak eta presio duin baten bidez lortu ahal genituenak 3 logelakoak. Egia esan oso zaila da etxebizitza bilatzea, etxebizitza gehienak edo zaharkituak daude edo erdialdetik oso urrun daude eta erdialdean bizitzera sartzeko moduan dauden gehienak presio oso abusiboa dauzkate 1000 eurotik gora. Guk sorte eduki genuen eta topatu genuen etxebizitza izan zen jabearekin zuzenean egindako harremana, baina hala ere kontaktuak egiterako orduan egon ginen inmobiliarekin hitz egiten eta beraiekin hizketan ikusi genuen zenolako baldintza abusiboak ezartzen zizkiguten etxera sartu ahal izateko. Horren barruan eskatzen zizkiguten hasieran sartu ahal izateko 4 hilabeteko inbertsio bat egin beharra. Orduan ideia horrekin ikusten genuen bizitzera sartu ahal izateko lehenengo hilabetean ordaindu behar genituela 4 hilabeteko paga. Horrek suposatzen duela 800 euroko etxe batean 3000 euro baino gehiago ordaindu behar izatea hasiera batean. Azkenean nik uste dut egoera honi irtenbide bat emateko biderik azkarrena izango litzateke bankuek dauzkaten etxebizitza guztiak udaletxeak bere gain hartzea eta horiek alokairu sozial baten bitartez plazaratzea. Etxebizitza ez da luzua, eskubidea da. Eusko Jaurlaritzak zein Gasteizko udaletxeak ukatzen diguna.